Ba, bexamela, este atin. Este egin sekula? Ez. Bueno, oso errexaek, eh? Ematiken ez lan asko matikela eta hola, baino ikusiko ez errexaeken. Azkenean klabea zer da, moitzea, ez gelditzea, ez? Asuntuak hemen ligatu inberdik, emulsio bat bezala inberdik. Eta orduan hemen itezio, gurina, eta irinakin, una rus deitzekela, hau frantzesan hitz baek. Eta rus horrekin, iten diau esnia loditu. Eta esni hori goxatzeko, botako zio, gatzan puntua, eta nuez moskada deitzeken hau. Oso ondo, bai. Kiston usaia sekako nahi. Bai, hau kroketatan da. Bo, maravilla. Errazkoa ditzeko, bai. Orduan hemen sekau. Hortzutziko izi, osea. Atento, eh? Bai. Hemen gurina, irina bota, garrantzitsua, irina goxatu. Goxatu nahi gezan, zukaldatu. Zukaldatu inberdik. Bestela batzutan gertatzek kroketa batzuk irin zapore pixka zekatekela. Gordin galditu balako. Dek irina gordina gehatu duala. Ordu, irina beti zukaldatu berdi hau. Ondo. Eta hemen zio momentu bat, ja, soltau itekela. Airian bezala ibiltzek. Ordu, dek, ja, nahiko zukaldauta ziokela. Eta guain jungo haituk ez nia botatzen, pixkanaka, pixkanaka. Nahek, hila hunduak pixkanaka. Venga. Ijun botatzen. Hemen albotik. Hola, bota txorrota da, trrrrit. Ikusiek nola potoltzeken, da ikusiek ja nola gelditzeken betu, ja dana libre. Eta guain berdik, ur esne gehiago, bota esne gehiago. Venga. Bai, puntxu egokia iritsi arte. Bale, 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 nahiko. Bai. Traka, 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 eta guain nola ziokela esne pixkatekin, ingo ziunaek. Gatza bota. Eta, honekin, pixkat, hau bota. Noi moskada hori raiatu. Bai. Taka, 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 taka. Pasatu gabe, eh? Porque gestelak ego kiston zapore hartzeu. Eta, segin azten. Ikusten, nola berrio taka, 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 eta berrio kiston elastikoa gelditzek. Baina esatek, ba, guen dikan pixka potolo ziok, ez da? Bai, ez ne pixka gehiago. Horretak iten gondon goa, baina gaur nolengo jaun sifoi baten sartuko jaun bexamela, ba, ingo jau pixka likiduok. Naiko, naiko. Arki. Horiek eta. Bale. Nola ziok.